Kaixo, ongi etorri jakindunera. Gaur, atomoa eta Daltonen eredu atomikoa salduko dugu. Mila zortziehun eta zortzigarren urtean, John Dalton fisikari britaniarrak bere eredu atomikoa proposatu zuen. Honetan, materia atomoz osatuta zegoela esan zuen. Atomoa, partikula txiki, zatiezin eta banaezina da. Daltonek esaten zuen elementu bat atomo berdinez osatutako atomoz osatuta zegoela. Daltonek ere esan zuen elementu bakoitzak berezko atomoak masa eta propietatekin dituela. Elementu konposatuak atomo ezberdinez osatutako materia da. Mila zortziehun eta hamaikagarren urtean, fisikari italiarrak Amadeo Avogadrok molekula hitza erabili zuen elementu konposatu hauek deskribatzeko. Ikusiko dugu adibide batez zer diren atomoak eta zer molekulak. Hemen, adibidez, hau, oxigeno atomoa izango zen, eta hemen, hidrogeno molekula. Biak batzen baditugu, zer lortzen da? Kasu honetan, ur molekula. Hau izan da guztia. Gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.